Berresku baina honi uste garantzitsu esango dugu, ez? Bentzet azkeneko 3 partidotan 3 empate eukite ikuste zen garantzitsu zala bentzet gainera kontraxo bat Ligako momentu honetan. Zela bosdautzegin oso guztiak eta nik beharrezko baino oso markatu garantzitsu zala taldi bentzet onga honetako atzeen aldi honetan beste inter bat ematen zolako, ez? Lehenengo gola, 6. minutu ustez hartu dugula, ustez asko erreztu dugula, bidie partidun giltzie zein da jakiteko, baki genuen talde hau genuela frentien malo partidotan 10 gol jasota zegoela, eta gaur 5 gol jaso ditu, ez? Ni ustez asko zatu dugula taldien zenien horrek, baina ustez lehenengo gol hori behasek azkar jasotzie taldia igartu dula beste inter bat eta partidu guri asko zegoetu jarra zegoela ja. Ez baldin maen azkar zartzen gol hori Amerika baten jokatzen erare geixo amoldako ginen eta uste klabi horren dala. Nik uste balantzia oso hona da, momentu jogatia hona moaz partidotan Nortamerika puntu, lortu diteu. Nik uste gure kontra joatzen talde danak ikusi lehenko urtinen genuen tempora egin beste planteamentu bat egin estetze dela, aurtengo lehenko bueltako partidu hauetan, baina uste ekipua ondo edala topatzen bidie zein izin berdun, eta uste gaurko garaipen honek emango jula moral asko bentzet urrungo urtea behire aziro hona eta bentzet ilusizio puntu horrekin zehitzen duz. Zale da nahi izan anaitasunako talde partez urte berri hon eta ondo pasau dago. Honi uste partidu boroiloa erten diula. Partida ziratik bakien un importantzia hondi uzala, ze onga honeta parodia ator da, lider zehitzea importantizia ez da. Partida ziratik baloi ukio genula bakien un da, alaxe ukio. Eta ero, lehelo gola eta ero, espaixo asko sortu die eta gu espaixo osegin min asko dugu, hori bakiu eta gaur ni uste deun boroilo izin dela, dana ondo erten diula eta garaipen importantea.